Kaixo, Oiana Barela naiz, eta dantzaria eta kaminate proiektuko zuzendaria naiz. Ere esan, osteopata naizela, eta orduan dantzari eskaini nahi nion osteopatiatik neukan ezagutza guztia, ez? Eta interesatzen zaidana gaur egun, eta metodologia bezala interesatzen zaidana da, gorputz kontzientzia, hau da, gorputzaren evoluzioa gaztetasunetik heldutasunera, eta horrek dakarrena arteari, ez? Orduan, 2013an hasi nintzen pertsona batzuekin investigatzen, eta sortu nuen metodologia edo improvisazio modu bat, ez? Metodo bat. Eta horrek arrakasta zuela ikusita, kolektibo desberdinekin hasi nintzen lantzen. Dantzari profesionalak, ez profesionalak, eta gero ja, helduekin eta dantzara dedikatzen ez diren pertsonekin. Horrek kolektibitate zentzu bat eman dit, zazkenean ikusita gorputzak daukan ezagutza eta berastasuna batzen gatuela humanidade guztiai, ez? Orduan leku horretatik sortzen ditut nire piezak gogoeta batzuekin eta horrela. Eta horrek eman zian aukera komunitatean eta jende pilo bat nahastea, ez? Dantzan jende asko nahastea. Eta sortu zen Okupa proiektua horrela. Daude 24 urteko pertsonak eta 80 urteko pertsonak, eboluzio guzti hori ikusi dezakegun mugimenduan. Orduan horren ondorioz gertu kultura konbidatu zian jornada batzuetara, 2 jornada izango dira, eta jornada horietan emango ditudan irizpideak, dantza metodologiak leku horretatik izango dira. Lehenengo saioan, ostegunean, gorputza ezagutuko dugu, gorputz kontzientzia, ez? Ikusiko dugu nola mugitzen den gure gorputza barrutik eta kanpotik, dena improvisazioaren bitarteza. Eta hurrengo ostegunean hori pieza batera, sorkuntza batera edo improvisazio batetara eramango du. Eta hori izango da ikusiko dezutena eta biziko dezutena.